Ongi etorri. Bai kazetariok eta baita ere hurbildu zareten beste gonbidatuok. Orain dela 2 aste Gasteizko Artium Museoan aurtengo Euskadi Literatura Sarietako lehen 3 irabazleak eman genituen ezagutzera. Saridunak izan ziren euskarazko literatura modalitatean Irati Elorrieta Neguko Argiak lanagatik, euskarazko haur eta gazte literaturan Patxi Zubizarreta Korrik Kuru Korri liburuagatik, eta literatura lanaren ilustrazio saria Asisko Urmenetarentzat izan zen Azti hitza Xaoren biografikoa liburuagatik. Eta gaurko prentsaurrekoan aurkeztuko ditugu falta diren beste 4 Euskadi Literatura sariak. Mahaian momentuz 3 saritu daude, laugarrena falta da eta espero dut ekitaldia amaitu baino lehen iritsi ahal izatea. Gaztelaniazko literatura modalitatean, literatura en castellano, es para Ramón Eder, por su libro Palmeras solitarias. Euskarazko saiakera modalitatean, ensaio en euskera, irabazlea da Juan Carlos Etxegoin Xamar ezagunagoa, Etxera bidean liburuagatik. Gaztelaniazko saiakera modalitatean, ensaio en castellano, es para Daniel Innerarity, Política para perplejos, es el cuarto triunfador que nos falta. Atzo gauean aurkeztu zuen liburu honen portugesezko bertsioa Lisboan. Anoche presentó la versión portuguesa de este libro premiado en Lisboa. Sabemos que acaba de llegar a Loiu, eta espero dugu ekitaldia amaitu aurretik bera ere gure artean izatea y que pueda estar en la fotografía de grupo que haremos cuando acabe esta presentación. Eta azkenik, lan literaturaren itzulpena, traducción al euskera de una obra literaria, Isabel Etxeberriak irabazi du. Jatorriz, Alice Munrorena den Etsaiak, Lagunak, Ezkongaiak, Maitaleak eta Senar-emazteak liburuagatik. Estos ganadores se suman a los que ya anunciamos hace unos días en Vitoria, Irati Elorrieta, Patxi Zubizarreta y Asisko Urmeneta. Dakizuen moduan, Euskadi Literatura sariek urteko lanen uzta aztertzen dute eta uzta horretatik aukeratzen dituzte ale batzuk. Sariak aukeratzeko epaimahai batzuk daude, beraz sektorea bera da sarituak aukeratzen dituena. Guk aurreko urtean bezala nahiago izan dugu bi prentsaurrekotan aurkeztu sari hauen emaitza. Eta arrazoia erraza da Ikusi duzue aste hauetan asko hitz egin dela egunkarietan eta hedabide ezberdinetan Irati Elorrietak, Patxi Zubizarretak eta Asisko Urmenetak egindako lanari buruz eta baita beraiei buruz ere. Eta espero dugu datozen egunotan gauza bera gertatzea Eder, Xamar, Innerarity eta Etxeberriarekin eta beraien lanekin. Sari hauek bi helburu dituzte. Alde batetik, sari hauen bitartez aitortza bat egin nahi zaie egileei, sortzaileei eta beren obrari. Eta bestetik, lan horiek ezagunagoak izatea nahi dugu. Lan horien ikusgarritasuna areagotu nahi dugu ekitaldi honen bitartez eta beste zenbait ekimenen bitartez. El objetivo principal de los premios Euskadi de Literatura es reconocer el trabajo y la obra de nuestros creadores y creadoras. Y tiene un segundo objetivo, que es también el de dar visibilidad, el de hacer más visibles esos trabajos y la personalidad de los propios autores. Y nuestro objetivo es que en las próximas semanas, hasta que se produzca la entrega de premios, que será en noviembre, pues nuestro objetivo es que se hable de estos 4 autores y de sus obras, como las semanas pasadas se ha hablado de los 3 vencedores de las otras 3 modalidades. Además de este acto de anuncio, además del acto de entrega formal que realizaremos, tenemos también la intención de hacer una pequeña campaña de comunicación para que estas obras sean aún más conocidas en la sociedad vasca, para que también puedan ser adquiridas por los ciudadanos que tengan ese interés y al final es también una invitación para que quien quiera y pueda se acerque a los puntos de venta y adquiera no solo la obra de los autores premiados, sino también la obra de los autores y autoras vascas que esté expuesta en esas librerías y en esos centros de compra. Ez naiz gehiago luzatuko, protagonismoa gaur irabazleek izan behar dute, eta banan-banan beraien hitzei pauso emango diegu. Y comienzo, dando paso y dando la palabra a Ramón Eder Labayen por su obra Palmeras Solitarias. Es un libro de aforismos y el jurado ha destacado que Palmeras Solitarias es la obra de un sabio burlón y feliz a la manera de los clásicos. Ha destacado también su habilidad en el manejo de la ironía, siempre de hondo calado y nunca banal, como dice textualmente el fallo del jurado. Para darte la palabra, Ramón, ¿te identificas en ese autor burlón y feliz? Pero lo de sabio me ha parecido excesivo, ¿no? Bueno, zorionak. Gracias. Pero sí, trato de ser un poco irónico porque este género tenía una tradición un poco demasiado seria, moralista, un poco solemne, y yo sí que trabajo más bien la ironía, el humor, un poco, porque yo creo que ya esa solemnidad ya no nos gusta, ¿no? Los sabios, los dejamos para la antigüedad, pero hoy en día, más bien queremos una persona que te hable de una manera más cercana. Como he dicho en la presentación, la decisión del jurado es una decisión de un grupo formado por personas independientes que analizan la cosecha del año anterior y toman su decisión. Es, de una manera, es también un reconocimiento que hace el propio sector a sus compañeros. ¿Cómo valoras este procedimiento y la decisión de tus compañeros? Bueno, yo creo que es la manera correcta, buena de hacer las cosas, ¿no? Es gente que está al día de lo que se publica y que valora unos libros y los lleva, los presenta él personalmente, ¿no? Al premio. Y después, bueno, sé, las votaciones y eso no sé cómo se hace, pero imagino que sobre el trabajo, los libros que han llevado, gente que conoce lo que se publica. Muy bien, Ramón, eskerrik asko. Eskerrik asko. Bigarrenik, euskarazko saiakera modalitatean aurtengo irabazlea Juan Carlos Etxegoin, Xamar da, eta liburu saritua Etxera bidean. Liburuan Xamarrek kontatzen du nolakoa izan zuen, nolakoa izan zen ahezkoan belaunaldi batek izan zuen galera linguistikoa eta kulturala. Eta epaimahaiaren arabera, Xamarrek trebezia handiz darabil luma eta idazkera arin eta aldi berean jasoaz ondu du etxera bidean. Nolakoa izan zen, Xamar, desagertzen ezagutu zenuen mundu hura eta liburuan jaso nahi izan duzuna? Bai. Nik uste baduela zerikusirik, memoria historikoarekin, ez? Hain modan dagoen edo azkenean behar baitzen memoria historikoaren kontzeptua sakontzea, baina iruditzen zait memoria historikoa bakarrik lotu egiten dela gerra kontuekin, arma ekintzekin, ez? Eta gure belaunaldia sortu zen gerra hasita handik 20 urtetara, eta hala ere ondorioak pairatu genituen. Guk ahezkoan, Garraldan bereziki, hiruetan hogeita hamarreko hamarkadan adolescenteak ginen eta ohartu ginen, gabezi batean bizi ginela. Ebatsia ziguten herria, ebatzi ziguten hizkuntza eta kultura, ez? Eta harrituta, horrek suposatzen zuen guztiarekin harrituta gelditu ginen, ez? Gure gurasoen belaunaldiak basaki pairatu zuen kultur eta hizkuntzaren transmisioa etena, eta gu harrituta gelditu ginen hasi ginenean ohartzen, gure nagusiak euskaldunak zirela, ez? Ez baigenekien. Etxetik kanpo erran zidaten, zure amatxik, badaki euskaraz elekatzen, eh? Erraten, ez, ez, gure amatxik ez daki, ez. Etenaren sakonera erakusten duen, anekdota da, ez. Ta belaunaldi harek sinistu egin genuen, bagenuela zerbait hor, mentsa ginen zerbaitean, hutsune bat bagenuen, ta, ez zen euskararen alde edo herriaren alde, zen personal mailan bagenuen hutsune bat eta bete nahi genuen, ez. Ta hortik abiatu ginen, gure lan hori ezagutzen. ezagutzeko, gure herria ezagutzeko. Etxe galdu hori berreskuratu da? Euskal Herri mailan bistan da oraindik ez, eta ez dakit ba ez ote garen gero eta urrunago? Baina bederen, herri mailan zerbait egin zen garai hartan ameskeri bat zen pentsatzea Aezkoako haurrek guziek euskaraz ikasiko luketela, eta gaur egun hori da gertatzen dena, denek ikasten dute. Problematika bertze bat da, herri txiki horiek, hustutzen ari dira, eta bar, ez? Baina bederen, horren kontzientzia, erein genuen eta loratu egin da nolabait. Bueno, eskerrik asko eta zorionak zeuri ere. Hirugarrenik, lan literarioaren itzulpena modalitatean Isabel Etxeberria da, aurtengo sariduna, Etsaiak, lagunak, ezkongaiak, maitaleak, senar-emazteak lanagatik. Epaimahaiak esan du itzulpen xaloa dela, leiela, zintzoa, batere erakuskeriarik gabe biltzen dituena jatorrizkoaren estilo finak. Zer gertatu zaizu zailen, Alice Munroren unibertsoa euskeratzeko momentuan edo lanean? Alice Munroren ipuinak, ipuinetan jasotzen diren, anekdotak, pasadizoak, itxuraz oso pasadizo, txikiak dira, anekdota txikiak, pertsonaiak ere arruntak, ez dirudi gauza, handirik, lazgarririk gertatzen denik. Baina era berean lortzen du oso, sentimendu, emozioen mataza oso konplexuak eraikitzen. Eta, mataza konplexu horiek, nik uste dut, elkarri lotzen zaizkion hainbat geruz, hainbat hariren bitartez lortzen dituela. Orduan, egia da, Munroren estiloak ez duela erakuskeria handirik, baina oso azpian iruditzen zait, bueno, niri, lehenik irakurle gisa eta gerora, itzultzen hasi nintzenean, itzultzaile gisa, konturatu nintzen bazirela elkarri lotzen zitzaizkion, edo eremu semantiko bereko hitzak han eta hemen ipuin batean behin eta berriro agertzen direnak, eta horrela, batasuna ematen diotenak ipuinari, edo pertsonaien, esango nuke, ñabardura bilatzea izan zela punturik, konplikatuena. Pertsonaien, izaera psikologia deskribatzeko, keinu zehatz bat egiten badute edo adjektibo zehatz bat erabiltzen badu Munrok, adjektibo, hori euskeraz horri ondoen egokitzen zaion euskerazko ordaina bilatzea, hori iruditzen zitzaidala detaile txiki horien bitartez lortzen zela benetan eraikitzea pertsonaia hori euskeraz. Bueno, ez dakit hiruretako norbaitek zerbait gehiago erantzi nahi badu, si queréis añadir algo más a lo dicho hasta ahora. Y bueno, no vamos a seguir haciendo de periodistas, vamos a dar la palabra a los periodistas para que hagan las preguntas que quieran hacer. Sí, señor Eder, yo quería preguntarle por los aforismos, estas frases cortas. Gracias. Yo quería preguntarle, las frases cortas están, me temo que desgraciadamente, de moda, pero al revés, por Twitter. ¿Sus aforismos son lo contrario de lo que es Twitter? En principio, podría decir que sí, porque hay una serie de géneros o de frases que se pueden confundir, como los eslogan, los chistes, pero el aforismo pertenece a otra tradición más literaria. De hecho, los aforismos ya el primer conocido así es Hipócrates, un médico griego, ¿no?, de la Grecia clásica. Entonces, el Twitter puede, un aforismo se puede poner en Twitter y parece que es lo mismo, pero en todo caso no busca tanto la sorpresa o el chiste o la crítica, no sé, de algo muy actual, sino que trabaja otro tipo de terreno más literario y filosófico. Bueno, para terminar, dos detalles. Uno, es un detalle biográfico. 4 de los 7 premiados este año son navarros. Ramón, Xamar y Asisco son nacidos en Navarra, y Innerarity no es nacido en Navarra, pero lo consideramos como tal. Es un dato biográfico, sin más. Pero bueno, son los autores que han querido reconocer y premiar sus compañeros de profesión. Y el segundo dato es de agenda. El acto de entrega de los premios literarios Euskadi tendrá lugar el próximo 18 de noviembre en Tabakalera, en Donostia. Entonces creo que nos queda la fotografía. Si llega Daniel. Eskerrik asko. ¿Habéis hablado con él? Sí, sabemos que ha aterrizado ya, pero lo que le Bueno, gusta. entonces estará. Muy bien, muy bien.